Inoiz ez dakizu ba, ze momentua den egokina, pilota usteko, hainbat urteen ondoren, eta bueno, nire ustez behintzat guain momentu politia da, bueno, Leicester 42 urte egin behar, Masterreko finalen, ba, bueno, guain azkeneko txapelketa honetan finale iritsi naiz. Eta bueno, buru naukin, aspalditxon, baina bueno, ez nagin egin esateko, ba, bueno, ze ba, noiz hartu erabaki hori, ez? Eta bueno, lehen esan duan bezala, nik uste ba, momentu hau politia dela, enpresekin hitzein dut, berari ongi duitzen zite, niri ere bai. Eta bueno, azkenen ba, gehien bada horregatik, ez? Erabaki dulako, ba, bueno, nire azkeneko partidu ofiziala o txuriz jantzeko nintzen egun abintza, ba, bueno, azaron amairun izango da. Kasualia ez gainera, ba, bueno, nire zorionetako egun nen. Eta gero garbi naukin, aspalditik, ba, bueno, nire kirol ibilbideko azkeneko partidua bintzat albaldi mazten, ba, bueno, errin jokatu nahi nula, ez goizutan. Ez dut inoiz pentsau, o, amar txapelan itxune, ba, amaika garrena, o, ama bigarrena, edo hogei. Nire ustez, nik txapelketa guzik hartu txu, txapelik ez baldin bana uki bezala, segi eta segi beste bat irabazteko, eta bueno, nik uste azkenen numero gor daude, palmaresa hor do, politia da, dudik gabe, baina nik uste, kirolan orokorren esango nuke eta pilotanen ere ustez behintzat ez da bakarrik titulok, txapelak, nik uste gauza pila bat daudela gehiago. Naiz eta erozin herriko partidu bat izan, nik importantzi berdin-berdina ematen diot, erozin txapelketako partidu bezala. Aurre geunatan eta dena berdina imarra izate dut, ez da gide mania edo lehen esan duena igual profesionala o profesionalegia igual, ez da gide, baina bintzat horrek ja pixkat, nik uste horrek pixkat igual nekatu indiala, ez eta nahi garbina ukin aspalditik eta lehen esan izan du izute zu beri, hori nabaritzen unen, ja hori itxera pixkat inkomo sentitzen intzalo ez kosta itxen ziela, nik uste horregatik erabaki hau nere ustez bintzat ona da, eta alde hortatik lasaino eta gustora.